zer lotura dute gizarte hezkuntzak eta zinemagintzak ostalaritzarekin? Batez, baina bizitzak buelta, bira eta txiribuelta asko ematen ditu. Eta orduan, Danba, Leire hezitzaileak eta Eki zinemagileak ostalaritza negozio bat irekitzen dute. Euren historia ezagutu nahi duzue? Ba, oraintxe, Sukaldean. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Leire Karkex, onge etorri, zer moduz? Lebe, oso ondo, eta zu? Ezin jo, hemen sukaldari bat etortzen danean, beti posposi jartzen naiz. Bueno, aurrekoan zure txian egon ginen erreportei bat ikusten, Uia Kafen, Hernan Indaola, eta gaur zetorri zea honea. Hemen hago. Gaine errezetakin, zuen etxeko errezeta batekin. Eta... Lasaña a la toscana. Ona. Izen polita daka, Izen polita, eta jateko hendik eta gobia. Eta zesan behar nizun, hau zuen etxen eskaintzen dezu, ezta? Bai, bueno, leheno eskaintzen genuen. Bai. Porque, bueno, uda baino erretik ematen genituz bazkariak. Ostegun eta ostiraletan. Baina nahin beste lan azan, esan genuen uda bukatu da, orduan bukatu dugu. Eta guazen segitzea gozarikin. Gozarikin, baina erreportean erakutsi zuen egunduko tostada horiek eta horiek jarretzitu ematen, eta? Bai, lamne. Olako bi janda, ja ni bazkalduta nago, Ya está, atope, bai. Da gaina arroza bat bota, da listo. Taki hola, kafe, goxo bat iten dezuen horietakoa. Olako bat. Eharra saioa dakauna. Bueno, ze ingo dugu orduan, lasañatxo prestatuko deu. Bai, hemen ditugu osagaiak. Prest? Eta, bueno, zu etxeko sukaldari buruzea, Eki nun gehatu da, hain laga dezuan... Eki kontuekin. Kontuekin? Bueno, norbaitek eraman berditu kontuak eta. Bueno, gaur ingo deuna da Leiren eskutik ikasi lasaña nola itean, ikasiko dugu eta ikusiko dugu nola ibiltzen dian Kuia Kafen, eta hemen txebiliko geha goxatzen. Zego xoa! Bueno, lagunak, eta Leire, beti zate, garatuko zuen nondik noa ibiliko garen errezetakin, baina gaur zure txanda da, eta gu ikasteko gaude. Bueno, nondik noa ibiliko gara errezeta biteko gara ja. Hemen ditugu osagai guztik, lehendabiziko gauza izango da, pikadore batean, txikitu, tekstura modua izan behar da arroio aragia, osea, zatiak izan behar dia olakoak, txiki-txikia, baina molitu gabe, osea, porque nola urasko dakate, azkenian asko iten badezu molitu. Papilla bat gelditzea. Vale, eta orduan inbera, rar, golpe askar batzuk. Bai, txinganaz. Vale, ados. Orduan, hemen ditugu portobeloak. Bai. Gero zeta kostra. Ados. Hemen dakagu zeta deshidratatuak. Vale, ontuak dira, ez da? Oida, boletuz emate dute. Boletuzak, vale. Bai. Oso ondo. Boletuzak, eta horiek zein goitugu? Hemen dakagu barazki kaldoa. Eta ingo deguna da, kaienekin, sartu kaldo beruan. Vale, eta ezetu, hor, beratu ondo, eta... Oida, egosiko dugu, boletusekin, eta hauekin... Eta kaiena pixkatekin, pikante pixkate mateko. Oida, sabrosura. Eta gero, egosterakoan, ja, itzaltzen dugu zua, eta ja hor mantendu. Ados. Eta gauza bat, aztu zait, txikitu ondoren, bai. Labean sartuko ditugu bandeja batean. Eolioarekin eta gatzarekin. Piskat deshidratatzea, gorputz pixkate usteko. Nahi dugu sukaldatu. Vale. Eta hortarako ni sartzen ditudanean onjoak labean, beti jartzen diot goian, labe paper bat jartzen diot. Bai azpin da bai gainean. Oida, bitan, rollo sanguitz bat iten. Eta gero jutezea pixka moitzen daula noiz behinka edo? Bai, 15 minuturo, totalean egon bardia, 30 minutu. 15 minuturo edo, buelta txiki bat eman, eta beste 15 minutu txiko ditugu. Tostatzen badia, hobeto. Hola tekstura daka, bestela, batzutan gertatzen da egosten diala, eta gelditzen dia gelatinusek bezala. Eta geldu du pixka eta garagi xetua bezala, o soja texturizatua bezala, pixka testa? Bai, oida. Vale, oso ondo. Bueno, barazkikin, zein behar du barazkikin? Barazkikin, tomatiak ditugu, azenariak, baratxuria, zebolleta, eta gero tomate konzentrado, salsa de tomate konzentrado. Ordu, ninbar deguna da. Onjoak egongo dia egiten labean. Mientras, goingo deguna da sartai batean, txikitu hauek,
Bai, pikadore batean, eta jun sukaldatzen. Eta ondo goxatuko ditugu. Hoi da. Dana batea jarriko dugu, lehendabizi barazki batzuk edo gero beste? Lehendabizi gehien tartatzen dutena sukaldatzen. Tipulina baratzuri eta zena jarriko ditugu, eta gero igual tomate tomatia. Bai, hoi da. Eta hori pixka murrizten danean, tomate murriztua botako dio. Hoi da, tomate murrizuta. Eta gero, da super simple. Bota bar deguna da, Perretxikoak labian dazkauna. Ondoria eginak, orduan, dena, osea, bukaera da, dena nastuta egotia. Dena nastu eta boloñesa bat izango balitz bezala. Hoi da. Oso, no? Hemen zera kasu? Hemen dakagunata, hau erabiliko dugu montatzerakoan lasaña guztia bere bandejan, gazta, imprescindible, lasaña bateako gazta, albaka freskoa, eta hemen dakaguna da, pues, lasaña iteko lakak. Hoi da. Oso, ondo. Ba, ezin hobe, martxan jarri behar geha lanian, horrak azuzuk birringailua, emango izu zuri perretxiko hauek? Oso, ondo. Ni agintzen, hasi nahiz pixka kostez, ez da gizu martxan jartzea gendia. A ver, nola dikoana. Vale, hau zure kontu, hemen dakabontzia gaina prestatuta bi papelakin, zazin birrintzen desunean, hemen jarri eta gero gainen, ez da? Bai. Ni jungo nahi zazenario eta baratzuri eta hemen zuritzen da garbitzen? Superondo. Venga, ezin hobe. Nondakat labana? Labanatxuak hemen dazkau. Bi, txikilla edo ondilla. Vale, hobeto txikia. jote zaizuna. Ordu, nuntziko eta hemen. Oior, eta, bai, dana batearek sartziak gehiak izango, gero papi ingo dugu, ez da? Oida, ordu ningo detena da. Pizkat lagundu. Pizkat lagundu. Bikain, oso ondo. Bueno, eta errez eta hau, esan dezu, ja etxeatela hainbeste egiten. Baina arrakazta osko zekan, jendeak eskatzea guten da? Gaurreak utziko dio egiten, behar etxen iteko orduan, ez da? Esker dago supergoxo. Gauza, itxura erraka egin jasen. Gaina, etxeko gauzekin ebai alda egin, azkenean, honen basa izango litzateke onjoak, baina alda izan berenjena, kalabazina... Bai, beste edozein barazkikin aldalain, ez da? Edo eskuragarri dakaunakin. Total. Ona. Bueno, Leire, eta zuen proiektua, leheno hemen ibili naiz nire bai, azkenian zuk gizarte hezkuntza ikasi zendun, zure bikotek zinemagintza, eta nolatan bilon artian hasi zinaten kuia kafen lanian. Bueno, kuia kafe baino gehiago da, ez da? Kuia lurreko tailerra. Lurreko tailerra. Bere zola deitzen da, porque eki, dala ebain ere bikotea, bera iten du zeramika guztia. Kafetegiko zeramika guztia. Bueno, guztia. Momentuz tazak. Gabonetan, de hecho, jarri genitu salmentan eta arrakasta handi okizun. Azkenian politia da, ez? Zu juten zearea, hartzen dezu kafea taza polit batzutan, eta gero aldezu erosi. Eta hoi jendia asko gustatzen zaio. Taza behan aldezu etxea eraman. Bea ez, hoi garbitu behar da. Bale. Hoi garbitu behar da, eta antxe daude salgai? Antxe daude beste batzu? Leno zeuden. Vale, guaize, denboa gutxi, hainbeste lan da denboa ikestaz akiteko? Claro, eske ceramika mundua da movida bat. Indezu noiz bait? Inde txikitan iten un bustinak indagola lana, bai. Gero hainbeste gauza eramaten dituen etxea, gaina hainbestean eginean batek bestia egua eta amagoa, ze polita. Ze polita, eta dana eskina baten dana, genukan, bustinezko gauzak egola. Bai. Egia esan polita da, ni eskulanak asko gustatzen zaizkite, Egia esan gehiago izan naiz beti... Sukalatzea? Bai, beti gehiago izan naiz eskulanetakoa. Irakurrita matematika, hori ez aitain ondo eraman. Baina eskulanak beti oso ondo. Me encanta. Bueno, kuia kafe, Hernanin dao, zehazki, nun dao Hernanin kokatuta? Andre Kalen. Alde zarra ditu bi kale. Bai. Juten bazea sagardotegia edo farraitea Hernani, jungo zea kale batea sobre todo, Andre Kalea. Eta hor dago kuia, batzutan palo-malo. Vale. Oain sagardotegia dia... Zuen leku, zuena ez da parrandalekoa, parranda da honian itxita, ongoa, ez da? Bai, gu bakarrik goizez, dakagu ordutegi privilegiado. Eta hori zergatik, geho zuek ere parranda jute zeatelako? Ez, gu kanpoa, honetakin. Vale. Eta esan dezuna, horra dibili bidargea, ez da? Bai, ikusi behar dezute tekstura, hau izan behar da. Ze, ona. Vale? Tri, eman diozu, bi golpe, eta listo. Hau ona da, notatzea. Bai, zorrotza dakau, bere puntxuan. Hala da. Eta, behar dut espatula. Mingaina bat, adibidez? Bai, hoi da. Vale. Mingaina. Hori bai, mingaina. Ez da, zezan bian nizun. Kuiaka jefen. Bueno, nik ikusi nuen erreportaia, badaki zeiz kantzen dizun, baina jendia bertara jute danean, zer da jendia topatzen duna bertan? Pues nahi asko gustatzen zait kontatzia, azkenean zujuten zeanean, pues menudeldi hartzea edo sasoian dagona, zu normalian pues topatzen zea aukerekin, baina gosarietako ez dago idei hori, sasoiokoa jatea,
Orduan, pizarra bat dakagu kuian, eta pizarran agertzen da, astero juten dian aldatzen aukera, sasoiko aukera. Eta, adibidez, ze topatuko dugu, ze aukera aukitutu Oain dakaguna da, labne, da gazta fresko bat guiten deguna. Bai. Rezeta berez libanokoa da, oso simplea da. Zu erosten dezu greko jogurra, bai. eta ondoren iten dezuna da desolatu. Osa, kentzen diozu bai, suero puskatu guztia. eta iragatzi, ez da? Hoi da. Vale. Zu beto esplikatzez. Hoi da, tal cual. Eta horrekin, gelditzen dala rollo gazta bat Filadelfiantzekua, Bai. iten deguna da, baratxuri erreakin nastu, perexilarekin hasten dugu, kasu honetan perexila eta albakarekin, eta aste ontako aukera da, porruekin, porruak Juliana eraran moztuta, eta porruak, hain edu batzen, eta hain dugu pesto bat, de pipas de girasol, albaka eta berrize baratxuri errea. Ez que normala zuek bazkaiak ez ematia, ja hortikan bazkalduta, teatzezea. Bai. Horlako gozai behar batin. Bai, jendiai, uste genuen, pues jendia, goizeko zazpitan, ez zeula aukeratuko aguakateagian, bai. Bai, no? Baina porrua, ez? Ta jendia eskatzen porrua, Sí, goizeko ona. zazpitan hernaniko jendia porrua gaten. Ze, ona. Giore, berezitasuna dakasuena da, egundoko kafiak ematitu zuela, eta ere bai, nundik handatorren, nun Bai. zigortu dan, kafia, hola Hoi da. pixkat, zainduta, ez da? Hoi da, azkenian kuia, da kalabaza euskeraz, ez? Ta Bai. lurreko tailerra, bueno, hie bai badaka bere historia, baina nagian luzea da. Baina lurreko tailerra jarri genion, abizena bezala, porque azkenian implikatuta dago, pues hoi, cerámica, bueno, cerámica da lurra, osea, da barro de toda la vida. Bai, bokatza, bai. Buztina hobeto esan da, bai. Hobeto esan da, bai. Eta gero, kafia bai landare bada. Bai. Baina gaude super lotuta, ez? Eta gero, kuian dakau, kafe despezializat, da geroz eta behin gehiago entzuten termino hori. Eta azkenian, kafe despezializat gauza asko implikatzen dute bai, baina sobre todo azkenian gure kafea, bueno, kuian dakaun kafea badakigu ze finkatik dator, ze pertsona kultibatu du, ze altutara dago, Ze ona. eta hoi, bitu, bukatuet. Baina A ber, nindez gauza utzinazu bat ikusten, a ber, nola gehatu dan hori. mugitu bardeta honea, porque izan naiz. Beikoan jarri behar eso, ez da? Bai, hori da. Vale, ze ona. Eta esan dezuna, garantzitu da, golpe txikiak eta askarrak ematia, bestela hau papila bat, Hau bezala erori gelditu. zaigu hemen, dakit. A ber, errapatuko dugu, maia Vale. garbila dakau, eta Oso hola ingo ondo. dugu, eta venga, bota bertara. Oso ondo. Venga, hola, errapatuta Vale. dakau. Eta horrelaxe, labian sartuta, ez du gehiagi askatzen, ez du, ez? Jarri bar diogu Gatza, olioa. olioa, Eta gatza gutxi. gatza porque- kuia bat utziko izu, beto, Oi, ja ze kuia felicia, tizatu zela. kuia. Ze Eta felicia. olio pixkate bai, hemen. Vale, Gehiagi gabe, hola, pixkatan nagusti. bai. Hoi da. Vale. Eta gero gatza, ez hainbeste, porque azkenean nola bukatuko dugu sartaian. Bai, hobeto da Eta- gero daztatu eta errektifikatu behar bada, ez da? Eta zu esan dezuna, ingo duna gatza da, ura... Osea, ura Askatzia. botako du, asko botatzen badiogu. Bale, importantea, oain labetuko dugu, eta labe aurretik ingo dugu hola, Zanpatu pixka. zanpatu. Bale, Ona, berezila egia esan, berezila. 230 graduta jarriko dugu, hoi da? Topera dakau, ja, 230 graduta, Oso ondo. goian behian, eta iziakin. Perfecto. Vale, vale. Tori, hoi listo. Hortxe. Hemen inbiarretena da nik de txikitutako. Dakazu Azena joa timer botaton. bat, edo? Jartzeko amamos minututan? Bai. Hemen timerra, beitu, zu leirezea ez da? Bai. Ba horre bai dago leire, timerra dakana Leire, beti. timerra jarriko. Gure sukaldari laguntzaria. Hautziko Ia eta sukaldari fia. burua, eta leirek ematen hemen denei. Oso Tapa, ondo. Joseba, iritsi zaizu denboa? Vale, oso ondo. Bueno, eta hemen ningo deuna da. Hemen tipulina, falta zein nahi botatzeko. Bai, mozten denik? Bueno, ingo deuna da lehen da bizi erreportai bat ikustea jungo gea. No, bale, oso ondo. Hori organikoa bota hor bera. Perfecto. Vale? Ingo deuna da, beitu, nik honek Reportaia, oso ondo, a ber. Erreportai bat ikustea Ze jungo gea. kontatzen gaitun? A ber, ze kontatzen gaitun. Gaur kuiara ez gea jungo, honea etorri zaiguta leire, Jungo geana da Miriam Chef integratiba bila, ikusiko zue, bea beti errez eta mordo batekin dabil esku artean, eta oso Interesgarria. bereziak. Eta gaurkoan, ingo iguna da, ikusiko zue, donutzak, etxean itekoak eta osasungarriak. Ostra!
Gauza erra, guazen ikastea, hau goxatzen, hoi labian, Ozen zeo da. aurratu dugu, guantxe gaude buelta. Kaixo Joseba, eguardion, Miriam naiz, eta gaurkoan errezeta gozo goxo batekin natorkizue. Donut osasuntxua. Hemen gaude, gaurko osagaien aurrean, bi donut desberdin egingo ditugu, bata fruta eta barazkiekin, eta bestea koko eta irinakin. Alde batetikan, azenariok dauzkagu, raiatu egingo ditugula, naranjazukua, olioa, gozatzeko azukrean partez siropea erabiliko dugu, txokolatea gero baino bat emateko, eta gero beste aldetik, beste donutxan erabiliko dugu koko olioa, kakaoa, eta koko birrindua pixka bat adornatzeko. Zukua ebai botako diogu, gozotasuna eta pixka bat hidratatzeko masa hori. Irina aldiz, gaur gari integral irina erabiliko dugu, baina espeltana erabiltza dago, kamutana, edozein mota, ondo lioke. Hasiko gea barazki donutxakin. Kasu hontan, azenario aukeratu ditut. Garaiko produktuak dialako eta oso ondo dijoakiolako errezeta honi. Azenariok egingo ditugu xehetu. Azala eta guzti, zedikan azalean ekologikoak dialako bakarrikan. Ez bali badia ekologikoak zuritu egingo ditugu. Bertan mineral pila bat dijoazte. Eta hori erabiliko dugu. Eta gero, gozatzeko erabiliko duguna izango da siropea edo arroza melaza bat. Azukrea erabili daiteke, baina arazo txikin bat balima daukagu azukrearekin, melazan bat beti bai hobeto jongo zaigu. Gero, hidratatzeko pixka bat, naranjazukua erabiliko dugu, zapore oso goxoa emango dio, zertikan gero kombinatuko du txokolatea bainatu egingo degulako. Dena ondo nahastu grumok ez gelditzeko. Errezeta hau aukeratzeanen arrazoia da gehien bat, amaiketako on bat eukitzeko, merienda on bat eukitzeko, eta gosarietan ebai sartu genitzazke. Eta beste erabat da ebai, gaur egun barazkiak eta fruituak gure eguneroko gozotasunean sartzeko. Oain txokolatezko donuseta pasako gea. Basea gutxi gora bera berdina da. Irinara botako diogu, kakaoa botako diogu, kasu hontan koko olioa, urtu ingo dugu aldez aurretikan, bota aurretikan, gozatzeko ere bai siropea edo arrozaren melaza erabiliko dugu, dena ondo nahastu eta koko asko gustatzen zaizuen antzako, aldezut ere bai koko birrindua bota, zaporea pixka bat gehiago potentziatzeko. Ondo nahastu, legamia bota eta hidratatzeko sagartzukua botako diogu. Ja, masa egina daukagula, moldeak olioz igurtziko ditugu ezpegatzeko, masa botako dugu moldetara eta laberatu egingo ditugu. Gutxi gora bera 25 minutu, 180 tamar graduta. Gaur egun aurkitu genezaken gozogintza asko prozesatu handi joa. Eta era errex batean denbora gutxi erabiliz etxean egin genezake. Azukrea erabili gabe, irinon bat erabilita, irin hau bai izan daiteke glutenik gabe. Adibidez, artoa sartzen bali madiogu, ondo legoke. Eta pixka bat ligatu nahi bali madegu masa hori ere bai, arrautza bota ezkeoz, ondo dijoa. Behiatu beharko genuke legamia ere bai, legamia glutenik gabe izateko, baina ondo egilditzen da. Ez da beste igoko masa, baina ondo geldituko litzaiduke. Eta ikusten dezuten bezala, errezeta inklusibo bat izan daiteke. Aldaketa txiki batzuk egiten, jende askori iritsi diezaiokena. Gainea, esneri gabe, arrautzi gabe eta azukreri gabe. Veganoa dela esan genezake. Laberatu ondoren, ozten utziko ditugu, desmoldatuko ditugu horrela errexago, eta aukeran txokolaterekin bainatzea eukiko dugu. Ikusten dezute, errezeta errexa, goxoa, gozoa, inklusiboa, era desberdinetara egiteko aukera, sukaldean denbora gutxi behar deguna, zer gehiago behar dugu. Eskerrik asko zuen bisitan gatikan eta hurren arte. Aupa Miriam, eta ai ama, zu beti, berez, eta beti nahi txundituta, uste, ze gauza berez egiten, ze errezeta, ze osagai berez egin, da ze gauza oso ona. Mila esker Miriam, eta bezarka handi bat, aurren ere zai hongo hemen, zukin ikasteko, musu potolo bat. Bueno, hemen txaigea, barazki goxatzen. Ia da kaguina, Bai, ez da, eta jo asko gerditzen, ez da?
Vale, baino bai bota behar deula tomatiak, Hoi da. bai murriztua eta bai freskua. Baina negia da, ingo dugun lehenengo urrengo pausua izango da... Martxan jarri salda. Bai, salda Vale. egosi. Vale, salda egosteko, Kazuela batek. kasola txiki hontan ikuste Hoi sartzen da, zaizkitela. oso Vale. ondo. Tomatia, zingo zu txikitu o raiatu edo? Raiatuko, Raiatuko zu, ba hemen dakat. Raiatzekoa, Ipurtia kenduko jot. eta mamila botatzen juteko horrela adibidez, ezta? Super ondo. Venga, oso ondo. Eta beste alde ere bai, jarri behar ditut pastan plantxa hauek beratzen, pixkat, Hoi da, ezta? bai, osea, berez, hauek dira kozidas, Bai. baina gu nahi ditugu pixkat Biguinagoak. biguinagoak, hoi da. Bikain. Ba ingo deuna da, ura berotu, eta ez dugu egosten jarriko uretan, baizik eta ura berotu, berotan laga beratzen, 10 Super minutu, ondo. eta ja bere puntxo hartuko du. Bai, Oso ondo, behitu, hemen dakat ontzitxo hau, hemen jarriko tela hola. perfecto. Beste ontzi bat hartuko eta hemen ura sartu eta berotzeko, eta irekitzen dunean, bertara bota, eta listo. Vale, hemen ura, oso ondo, bestalde hemen salda, vale, eta dana martxan. Bueno, Leire, Kontatu. konta iguzure bai, ze berezian, o zuen kuia kafen, ze etxian bezala sentitzea la legia. Hoi esate dute? Hori esate gure eta hori lortu dezu, ezta? Bai, Ez azkenean- da erresa lortzia hori, Kuia da gure txetxoa bezala. Gure txetxoa eta denen txetxoa, porque gu bizigea kale berdinean. Osea, kuia da 29an, gu bizigea ondoko iaia portalean. Orduan da gure saloi bezala, porque gure etxea da oso txikia, orduan esan genuen guazen saloi bat. irekitzea. Zeutea eta lagun mordo bat ekartea bertara, Bai. ezta? Ze Eta, ona. oi, azkenian nahi gustatzen zait, pues, juterako antoki batean ezakit, kaixo, agurtzea, ez? Osea, Claro, egunon, ezakit, zemuz gaude, zaude. eta etxian sentitu arazi, ezta? Bai, sin duda. Eta asko etxian ez tio galdetzen, imaginatu, ze ondo sentituko dira bertan. Total. Hoi baloratzen da asko. Porque janaria goxoa gon bar da, baina zerbitzua bai goxoa izan bar da. Noski bai, ez. Dana bat da, azkenian, ezta? Bai. Etxe batea jute zanien, olako leku beresi batea, ba... Eta nioain beste modu batean ikusten de tostalaritzat, pues, gozariek ematea ezakit, jendia etortzen da bakarrikan, liburuakin, edo bakarrikan gurekin hitz egitea pixkat, gero bestia etortzen dira, jo kese, emakumea urdun pila bat, gero ikusten degula umia, etortzen dira Claro, pues, aurrin lagunak. prozesu lan ikusten jute Bai, ezta? eta ezakit, jendia elkartzea, kafe bat tartean egotea eta tostatxo goxo bat egotea, Eta gero konpartitzeko zuen edo- goxua eta ekian xelebria eta berezia eta azkenian Goxoa horrek egiten du. bat iten du, ezta? Claro. Hombre. Bueno, eta nola zaudete adibidez zuen eguneroko lana utzi eta derrepente kuia zabaldu eta zuen bizitzak eman duen Fua. desberdintasun hori nola eramaten dezue hori? Ba, bueno, batzutan pixka zaila da, porque batzutan sartzen ditugu 13-14 ordu. Eta azkenian, nola, gu guztia iten deguan, osea, gu iten dugu gozo guztiak, niagaserrikoa da, azkenian artisau eskuoi dago, ez? Eta hoi batzutan bakizu nola dan, komida kasera da, pues denbodaka, ez? Bai, Denboa bai. behar dezu, Denboa, maitasuna, lasai hartu, produktua ondo aukeratu, etortzen da nian, ezta? sin duda. Beti ez da berdin etortzen, gaina hori bai ez dela matematika, etortzen da Eta- era batea o bestea, eta zuek Claro. kudeatu behar dezue, ba hori txukun ateatzeko, ezta? Eta batzutan dakazu planifikatuta tostada izan behar dula porruekin, eta ez daude porrua. Ja. Porque lurra ez ditu eman porruak, eta esatezu zeiten dut, bueno, Baina beti dago zerbait, ezta? Beti dago zerbait. zerbait, ezta? beti Bueno, dago hemen indetena plan da, B. pipermina bazardu, saldan barruan, bueno, batez, bi, badaz pare, Oso ondo. fundamentuak inoteko. Eta zenbat denbora eukiko ditugu hemen egosten Ba, boletuzak, ontxo hauek? 6 minutu? Bai, hoi Osea, da. irekin baten dunean, pixka gehiagoki, eta gero ja, bazterrea pasa. Hoi da. Eta botako Honei, dugu- energia emango diot guain? Hoi da. Tomate botako diola? Tomatito. Oh, ze ondo. Hori ere tosta baten gainean jarri, eta Ze gero goxo. urdai azpikoa gainean, da, venga, Ze aurrea, goxo. Oi, ama. Ze ona, eta hemen bai usai bat ari da botatzen ja ontxo hauek, ezin hobia. Hombre, boletuz, Oh, da mucho boletuz. gauza eharra. Vale, hoi mugituko dugu. Vale, Orduan, pausua goatzeko, onjoak ditugu ebai labean, bai. gero indakoan sartuko ditugu hemen, baita ere boletuz hoiek, pixkat Bai. moztutak. Ez hainbeste txikitutak, porque politxa da ebai, pues jo que se. Bai, testura Hartzea emato batzia bertan, tekstura ezta? gehiago, ez? Pusketa Ez emate, izatea bai. dena txikituta. Zenbat olako erabiliko ditugu?
Ba, nik ustet, ekarrikoet fuentea. Ontzia? Ontzia. Bale, neurtzeko, ez da? Bai, Bale. Hola jarriko ditugu. hoi da. Zenbat geruza jarriko izkilo? Ba, ingo ditugu 2 edo 3 pixu. Eta hola, Hiru, Hoi da, bederatzi? Venga. Totalean Bikain. 9. Bat. Zeu sain dago, Bai, gauza eharra. Hor labetik ateatzen nahi dan usaina. ze Hemen goxoa. gua. Eta hauek holas esan dugu, Beratzen utziko ditugu, eta 10 minutu hauetan ja, xamurtuko dia pixkat, gio barruan sartu, eta guain kontua galduet. Dakazu pimenta negra? 7, 8 eta 9. Bai, badakat piperra hotza hemen. Oi, ze goxua. Piper beltza. Vale. Hauek hemen beratzen nahi dira. Salda gero zertako erabiliko dugu? Bai, erabiliko dugu hemen botatzeko, berriz, Vale. Osa, salda hori gio murriztutare, bai, bertara botako dugu. Hoi da. Oso ondo. Hemen, ni uste gau ja 2-3 minutu badi joala, Igual ja hola zuzten dugu kanpoan beratzen, bere beruakin, edo zeingo dugu. Oso ondo, zeu Ai, zeu zain ona. Ona, haure listo, eta haure bai. Oso ondo, perfecto. Bueno, eta leire, errezeta hau guztiak, zenek asmatzen ditut, nola kudeatzen dezu guztia? Ba, errezeta hau berez, neria da medias. Vale, zure ganatu ezu, zure ikutu eman diozu. Hoi da, berez, otolengirena da. Ezagutzen dezu? Ez? Otolengi da txef bat, Libanokua. Vale. Berarekin ikasi nune bai lapne, gero espezi batzuk, zatar, Eta nun ikasi, nune ontzinan hau ikasten. Bueno, bere liburuak irakurtzen. Ados. Que ni berez ez dut ikasi sukaldaritza. Vale. Baina nire ikasketak, pues, ordaintzeko hasi nintzen sukaldari munduan. Una. Eta hainbeste gustatu zitzaidan, esan nula, pues, azkenian, bitu, aukera bat izan zen lan eiteko. Eta, hainbeste... Ekintzeko. Eta hemen ibilta hola hainbeste demoa lanien, ez dezue faltan botatzen irakaskuntza? Zure bukotek ere zinema gintza ez du faltan botatzen? Ba ez. Ondo, matxa pasa. Ez, osea, ez que hau jetxiko dugu pixka bat, porque dago tope-tope. Ematen diogu gainean, eta pixka gaizte diogu. Vale, Autonoma izatea zaila da, netzako, baina bere momentu oso onak ditu. Azkenian zuiten dezu nahi dezuna. Claro. Ta hoi oso ondo dago. Oneako eta txarreako. Claro, gero vuelta ematia, que te diga lo que tienes que hacer, agian ez da hobena, ez? Ja. Porque hoi da kontraste handia. Baina, bueno, sukaldaritza gainazu bakizu ditu como atal asko. Ez, nahi gehien gustatzen zaidana da. Sukaldatzea gazia eta ogila. Vale. Masa fermentatutak. Eta ogillak anititu zueta danak? Ogila ez, momentuz, baina nideia da itia. Baina niten dugu gozo guztiak. Ta gozo batzuk daude fermentatutak. Baita ere, bizarran ebai dakau aukera bat dela etxeko briotxa. Eta iten dugu brioxagu. Iten dugu briox gaina pixkatarraroa, ez dakit, zu ogila iten duzu, bai? Bai, okina, eta gila esan niko bradoren gauza pila bat iten dugu, ogila, txokolatia, pastelak, eta ogila daka zerbait berezia. Me encanta. Bizikan dago. Eta orduan, gaina ezin dezuzuk nahi dezunein. Ez. Epeak eskatzeizu. Uda da diferentea, Bai, negua, negua, legamai kantidatia, gainean, neberan sartu, beti jolasten, eta bizikan da, eta orduan, zurire bizitza mateizu. Claro, bioi asko gustatzen zait. Eta brioxa egiten dugu, adibidez, tanzong, ezagutzen dezu, idala Japone, egiten duzu betxamel bat bezala, orduan gelitzen da oso handila, eta gero miga, Xamurra, da brutala. Ona. Bueno, Leire, hemen asko aurreatu dugu, Vale. Beratzen dazkau hauek. Abertzen muzaude hauek. Vale. Nahi dut tekstura ikusi aberrondo hidratatu dian, ez da? Daude superondo uste. Bai, ez da? Pixka falta zaie? Bai, pixka Bueno, erreportaia ikustea jutega eta min ustitugu 5 minutu. Perfecto. Eta 5 minutu eta gero, aia atea, bere puntxuan egongo dira. Labetikan ebai ateak oitugu perretxikoak, eta bitartian jungo gea zehazki oso ona kafeteira, eta bertan eakutziko izkio eundoko edariak. Ikusiko zuen, bereziak baino eharrak. Guazen ikastea. Guazen ikustea. Eta ikastea, tope. Eta ikastea. Kaixo, Roberto eta Monika gara, Gasteizen gaude eta oso ona proiektua aurkeztuko dizuegu. Proiektu hau sortu zen, kafe asko maitatzen dugulako. Orduan aukera eman nahi genien Gasteizko herritarrei eta Gasteiz ezagutzera etortzen den jendeari,
gure kafe bereziak eta te desberdinak dastatzera, eta guk erabiltzen dugun formatua take away edo eramateko edalontzia da. Nola sortu zen oso ona izena? Horritxo batean jarri genituen 500 ide inguru, oso hitza gustatu zitzaigun gure irudia delako, hartza da, eta gero ona eskaintzen ditugun produktuak lokalak eta onak direlako. Gasteizko hiri erdian gaude kokatuta, Diputazio kalean. Kokapen hau hartu genuen, kale honetatik jende pilo pasatzen delako egunero, lanera joateko. Harrera oso ona eduki dugu. Gure kafea hemen Gasteizen txigortu egiten da. Gure te bereziak agurainekoak dira, baditugu baita zukuak astigarragan egindakoak, gero pintxo goxoak hemen Gasteizen egiten ditugu, eta egunero goizeetan prestatzen ditugu pintxo gaziak, fokatzia, sandwich bereziak eta pintxo desberdin batzuk. Hemen lan egiten dugun guztio barista gara, adibidez Alejandro, estatuko baristen honen artean dago. Goazen 2 kafe prestatzera berarekin. Gaurko 2 kafeak izango dira, kafe latte eta gure strawberry espresso tonic. Gure eskaintza luzea da, kafe mota asko ditugu eta te matxa desberdina baitugu baita. Kafe latea prestatzeko, espresso bat prestatzen dugu, eta gero gure esnea lantzen dugu edalontzian marrazki bat egiteko. Late daria asko eskatzen da mundu osoan. Bere jatorria Italian da, duela mende bat hasi zen botatzen apar esnea espresoari, eta hortik sortu zen latte kafea. Eta bestaletik, strawberry espresso tonic prestatzeko, lehenengo egin behar duguna da, izotza bota edalontzian, gero marrubi siropea botatzen dugu gainetik, tonika botatzen dugu edalontzian, bukatzeko espresoa prestatzen dugu. Suediatik dator eta oso ospetsua da freskagarri moduan. Eguraldi ona datorrenean, jendeak asko eskatzen du. Bukatzeko marrubia jarriko ditugu eta baditugu prest gure 2 kafeak. Hemen gelditzen gara gu kafe gehiago prestatzen, eta kafe hauek probatu nahi badituzue, etorri oso onara. Eskerrik asko! Agur! Aupa kuadrilla, eta agora iten dituzuen kafetxo, strawberry berezia, Oso goxoa. Oso goxoa. Eta banderita hoi, ze politxa. Marrubita guzti. Oso goxoa. Besarka da hondi lagunak, eta jarraitu horrela. Eskerrik asko. Goxatu arazten, mi esker. Bueno, gurean jarraitzeko. Ja da kauia, Haure bai betu, beste 5 minutoetan, ja ezetasun gehiago hartu du, Oso ezta? ondo dago, perfecto. Aterako eta txikituko ditut pixkat. Gehiegi gabe lehen esan desun bezala, ezta? Hoi nahi dugu teksturakin. Tekstura pixkat Gero topateko. ditugu hemen onjoak, Bai. gelditu dira perfecto. Eakutsi jendien nola gelditu da, egila zan itxura murrizo bat. dia desente, porque azkenian hola dia onjoak. Eta, adibidez. Nola hartzen detau, porque dago oso beroa. Betu, nahazu hemen dakazu. Hauxe. Kalamarroa. Eta, bihar dezure bai, borilla honea botako zu? Oa indikanez, lehen da bizi botako dugu hoi, Bale. ingo dugu dena berrize kaina jarri. Zukaldatu, bale. Eta zezan bihar nizun, saldau aprotxatu inbiarko dugu, Bai, botako jogu sartaira. Bale, sarteira bota eta murrizten jarriko dugu, Hoi da. Bale, ordu ningo tutena, hemengo perretxiko hauek atea, ontxo hauek, Eta hoia bota. eta hau botako dugu, baina, Bai. pixkate, kandela emango jogu nahi ez da, Hoi da. 1, 2, eta 3, eta tope. Eta hola, Perfecto. azkarrago murrizten juteko, ez da? Oso ondo. Hoi daka, Hemen zapore salda, guztia. zapore eta pipermina. Oize goxi bat. Ona. Tori, Vale. bueltatzen dizut, hau? Ba, oso ondo.
Vale. Ni honekin jarriko naiz. Eta urrengo urratza zein dia, orduan, hau botako deu. Botako degunea, gero onjoak ebai, labetu ditugun onjoak Vale. ebai, botako ditugu. Da gero ja, konzentrado de tomate eta nata botako jogu ja, sartaia itzalitakoan. Vale, oso ondo. Eta ia dago a tope. Hola, golpetxo Eta bat gero emango azken jo. pasoa, lasaña montatu. Montatu. Lasaña la toskana montatu. La Toskana, ze ona. Eta, adibidez, zuen etxean arrakasta gehiena dakan tostada zein da? Ba, la que no queremos que salga, aguacate. Ikatziz la Es mar. que aguacate, o sea, hoi da, Modan jarri da, Nik bueno, uste, gainezka bueno, inosasun garri da, baina guain... oso goxua dago, Bai, baina bai. hemengoa da. Ja, Ez? Ez que hemen dakagu, aldezu, merkatua gazta erosi. Ero jartzen diozu esti pixka bat, nahi badezu gazian, zaki, gazta, jo que se, tomateakin, edo gazta... bai, Ez bai, daki. o tranin joan da, ere, bai, hor dakaun zagarra ondo morduakin, Jo, bai, ira zagarra pixkatekin, Claro. gozua nahi badeu, o gazilla nahi Ez badeu. que hainbeste aukera daude, Eta adibidez Baina- gazillana, hemen egiten dezuena zein da, bueno, gainuntzeko tatikan, bigarrengo gehien arrakastadakana zein da. labne sin duda. Bai, eh? Labne. Gaina, iten dugu gozoan, Bai? estia eta mermeladarekin, eta gero almendra tostatuekin, Oh, edo gazian. ze Bitu ze gauza ondo on. dakagu hau. Botako jotau ja, ere Ja bai? está, bitu. Venga, Bai. hemen, ontsuak. Ai, ama, earra ingo dugu gaurko hone bai. Ze goxua. Ze ona. Hartuko dugu dena, betu hemen ingotena da, honekin harrapatuta, zukuak eta Oso dana ondo. harrapatuko ditutu. Hartu hola, rat, txokolate izango Hori da da bezala. teknika, Joseba. Hemendikan, rat, eta venga, barroa. Dena, hemendikan pasako deu. Ze goxua. Vale, buelta bat emango jotonei, aberrondo dazkaun. Osea, batzutan hemen inbiar dituzuena da, noiz behinka, makiltxo bat, edo labantxo bat hartu, edo sardezka bat, eta sartu, zeratik, usten badituzue geldikan, hasieratik Bai, bukaraino, pegatzen dira. A ber, igual nola daude? pegatu iten dira. Oso ondo daude, Eh? Ua, Ederki ui, bitu jarri dira, buskatu ezta? dut. Bai, bueno, hori, xoa ibili. Vale, horrelaxe. Daude, Ederki daude, perfecto. ezta? Bai, Bai. Zeratik, ja ez daude behintzako gorrak, ezta? ez, daude, bitu. Bitu hau dago pixka lurran pegauta, baina sardezkakin nola laguntzen, ja Ze goxua. ja banatu ditugu. Ingoitutena da igual pixkat lehortu. Venga, oso ondo, bai. Venga, ba. Ba, ni joa honekin. Bueno, eta ze egiten dezu? Esan dezu 12, 13, ordu, egunero tabernan, denboa libre ikan ez aldakazue? Bueno, ez, hori batzutan, sobre Izten todo dezu, ez da? hasieran. Igande, no, astelena, ose? Igande eta astele. Igande eta astelena izten dezu. Igandeak dira lagunekin egoteko, familiakin, ez dakiz furgonetakin kanpoa juteko, para escaquearte un poco del mundo, de las responsabilidades. Oso ondo. Eta astelenak dira guai, porque igandetan denekin kontzitzen duzu, daño, gero astelenetan, juten zea lekutara eta ez da oinor. Hoi, jendeak ni beti izan dite, osala izan da, ze gogorra, azte burutan lana, eta gero porreta, beti inorrez da honien da, zoi bakizu ze gauza hona dan, Oi. iraian danak lanian azten dianean da, gero Ai, ama, batzutan kontrako korrenten hiltxak zaila izateare bai, Danak, kontzertua goaz, da, zu ezin dezu, Ja, ez dakiz eta... Baina, bueno, Joseba, iten dugu bakarrik lana, oizez. Es que Vale. no nos podemos quejar. Baina zer dan azte zeate? Ni sartzen nahi 6tan. Zeitan ja lanea. Batzutan, bostetan. Batzutan bostetan, Bai, masakin bar ditu danean, bostetan. Lehenago, bostetan ja. Ha. Baina, bueno, gero ateatzen naiz ordu batetan, bitan, ordu Vale. irutan, como mucho. Si, ez da inberko zugero, ez da pixka etola... Mendira nijoa korritea. Mendira, korrika itea gainea. Me katxita, Baina ma. honez egunero, batzutan zaude oso nekatuta eta ikasi bar da, bai, Ni nago ikasten noain, lasai egotia. Bai. Hori, Gaina, ez dakazu egunero energi berdina. dudi Oiola gabe. da. Dudi gabe. Ni hori, Batzutan- Natalik esatit, desaprobetxatuta da etxian egotia deskansatzen. Jendia mundu guztia emateu jaiegunan deskantzuan gelditzen basea etxian, ez dezula aprobetxatu eguna. Ja. Baina batzutan aprobetxamentu honena da deskantzatzia, ez da? Bai, depende egia da nola dan zure etxian. Ni bizi naiz aldezarrean, iten badetireki bentanita, dago jendia kanpoan bermuta Ja, hartzen, ja. edo dago Ja. ez dakize, baserrien bizi batzea ez daki zure... Nire herrian bizi naiz, herrian bizi Herrian. naiz, bai, baina egia esan, bai, parke harra dakago azpin, da leku herrian bizi gara. Claro. Ez nago kexatzeko ez. Bitu, aida ja murrizten, Ba, eta segituan botako jogu ja, hola, Ja. kaldituakin, vale, ja Dakazu ondo naztuko koilara? da. Beste mingaina badakat hemen. Edo bestela goiara honekin arrapatu. Oso ez? ondo, bai, Bueno, bai. Vale, arrapatu horrekin. Vale, hemen de azkenengo batekoet, nahiz tetena nahi da, hauek hemen pehatzia. Bata besteri. Hemen dakat beste bat, ateako deu. Ikusi, pixka baten bat fitxatu zaigu, hau, adiez.
baino xamurra daude, Bueno, hoi rustikoa. Bai, rustikoa. Nei rustikoa. Puskatuta daudenak tartekoan jarriko ditugu. Oso ondo, ez ikusteko. Ez ikusteko. Oso ondo. Buah. Ai, ama. Hau, lasaña iteko, baino, hau nik eozertako barri jo, Oain, trukoa dago. Nola, konzentrado de tomate da normalean oso gazia, Bai. Gero botatziakoan onjoak probatu behar dugu. Vale. Gastatu ondo, eta ja puntxuan jarri lehen esan dugun Hoi bezala, da. jarri bihar bada. Eta ezta? bain botako dugu ja, hau? Bai, venga ba. Hau, igual, harrapatzen dugu hemendikan Kontuz, horrela. Beitu, Raka. Pasteleruen trukoak, Beitu, Treki. Venga, guazen. Oso ondo. Botako dugu horrela. Dana, botako jot, ezta? Dena, Dena. sartzen bada? Baina uste sartuko gala, eta bestela sartu araziko jogu. Vale. Oso ondo. Hemen ingotena da ondo harrapatzeko dena. Hau pasako jot. Eta nola erakutzeten pasteleinoan teknika, bai. Jau! Venga, baten batero inzaite, Vale, hau, listo. Eta montaia iten jarri behar gira, ezta? Ia. Nun jartzen dut hau? Hori ekarri honea, bai, barron sartu, gero txukunduko deu. Oso ondo. Hemen bigo jara hauekin ondo nastu dana, ezta? Bai. Oa, guen hemen zin berdu, pixka murriztu. Murriztu eta xampiñoiak trukoa da hoi, pizkat pegatzia. Pixka peatu inberdu. Bai. Oh, Ze teknika dakazun, bai, teknika. Zagi, teknika honola ditu, baina bai. Hola, nastu fuerte eta betu, traka, beikoa gora. Venga. Ze goxua, Boloñesa Mateo. Benetan, gaina emateura boloñesa, Hau deitzen da ragu. Ragu, ezta? Normalean, ragu de conejo, ragu de carne, normalean aragiakin iten da. Ragu, bai, normalean baino nau da, Eta ragu hau de setas. barazkina, de setas, berretxikoena. Hoi da, Eta ingo deuna dagoen daztatu gaztan puntu eta bernola dakaun, ezta? hoi da. Venga, hau zutzako. Venga, Eta ni beste tartuko ere bai daztatzeko. nik usteet Puntxu faltako puntxuan. zaiola, Zine Bizkotxo bat zapore bai. mordoa daka, Bai, baino eta boletuz, atope. kistona. Eta Zer saltza horrek, zapore Ze goxua. mandion. Gatza goxua pixkat. dago, Piperra ere bai botako jozu? Bai, nei beti. Beti, piperra utza. Bueno, zure aitatxo bai, Bai, gure piperra utza nire ama beti sabia, esate du, como dice Arguiñano. Oita binano, ondo. Venga, beste meneo bat emango jo. Eta hola, pixkat peat inberdula esatezu, ezta? Bai, Vale, guain ningo deuna da. Montaia iten hasiko gea, ezta? bai. Hemen da, gabontzilla. A ber, zerrekin hasiko gea? Lenda bizi, nata jarri barri oso honi. Vale. Baina ja, Zenbat, erdilla? Itzalita zua. itzaliko dugu. Venga, itzaliko dugu zua. Erdilla? A ber, jun botatzen, hola. Nahiko. Vale, hola, bueltatxo bat eman. Vale. Albaka hartuko dut. Bai. Eta ingo zuna da, bertan botare bai pusketa batzuk. Bai. Oh, Dakazu de hierbas. Horreika, ez dakat belarrana. Oi. Hau? Oi, bai, perfecto. Hola, dakalako, ez da? Bai. Hau lauta. Ona. Eta, guain ningo deu, geruza bat, beste geruza, bukatu gaztakin, ez da? Hau beti, bai, oi da. Bukaeran, freskuan, Hoi eta da. hori bai itxalita, ez da? Hoi da. Beste meneito, no? Otro meneito. Otro meneito. Buah, ai ama. Eta, bagoaz, ez da? Venga, etxui, lenda bizi nata pixko bat. Botako jogu. Azpin. Bai. Venga, guazen. Lau behar ditugu. Orduan, gutxora bera, lautan sartuta inberdeu. Bat azpin. Vale. Ze goxoa. Kistun itxura daka honek, Eta albaka freskua, ze Usaina daka, usai. Ai, ama. Vale, Eta guain, esan dugu, iru, ez? 3 esan ditugu. Oso ondo. Horrela bat. Buskautakoak azpin jarriko ditugula esan deu. Bai, eta importantea, ezaigu... Bi. Azten, raiadore hemen ikusi dut, ez? Bai, eta hori zubotatzezu, geruza danetan? Bai, baina Oh. nezain beste gero bukatzeakoan gehiago. Vale. Dakazu hor, plainer txiki hori. Hau? Bai. Bueno, eta denboraz kanpo gabiltza, ordu ningo deuna da. 3 eruza guain ikusi zuna bezalakoa jarriko ditugu, azkenengoan gaztak gehiago, gainerretzea sartuko deula bea, eta guantxe gaude, bueltan. Ai, begona. Oh, eharra. Ai, ama, ez dakizuela unak. Ze goxoa. Zeu, zei da hon hemen. Txan. Oh,
earrein deu. Kontuz, Guain Joseba? oso kontuz, zeatik gauza hauek gaina asko erretzeu, Ai, ama. Itu nola egon dantzan, Boa. Zegoixoa. Truko guztau zait asko, ez negaina Bai, botaziat, kapatxo, kokatzeko? eta guain gehiago? Bai, pixka bat bakarrik. Ai, ama. Pixka bat. Ze Eta gauza bukatzeko, edarra. belarrak, albaka eta perexila. Gainetik, Nei asko gustatzen zaizkit, kuian beti tostadetan belar freskoa usaintxuak jartzea, eta bai. Gaina, Aromatikak. ze desberdina dan fresko eukitzia o lehorrak eukitzia, Eta Joseba, pimienta bai. Piperra, vale. Uste jazu nahi piperra Ya está. botatzen? Venga, zu. Venga, ba. Bueno, lagunak, Leire, azteko tamen mil esker retortzeatik, Zuei, placer bat izan da eskerrik zuen asko. izatia. Eta Ze zue goxoa. badakizue, goxatu nahi bazuek, eta eundoko gozajain, Hernani neongoa Leire, Hortxe, zuen zai. sukaldean sartuta. Mil esker horretatik, Eskerrik asko. eta mil esker zuri txokala. Bota eta bota. Agur laguna. Agur. Aio.